gara, uztaileko beste asteburu bat zukutzeko prest. Adi hurrengo minutuari, asteburu honi begirako agenda titularrak botako baititugu. Balzenekien Artziniegako konbentuko larunbateko meza ETB batek grabatuko duela, eta hor larunbatari begirako hitzordu gehiago. Okondon, txakolin eguna ospatuko da, haurrentzako jarduerekin eta azokarekin. Topa! Urduñan, San Ferminetara joateko autobus irteera antolatu dute. Orozkoko Beraz auzoan aterpetxe eguna ospatuko da. Igandean, Artziniegan, Erdi Aroko 3. pintxo lehiaketa duzue. Eta bai Amurrion zein Laudion saioara irtenaldia antolatu da. Gogoratu, agenda info guztia aiaraldea.eusen ikusgai duzuela, eta Lezakara edo Iruñeara joan ala ez, gozatu bizitza!